Ba, nik erabaki nahi dut emakume bezala, edo boiera bezala, edo trans bezala, edo gazte bezala, edo migrantea banitz, migrante bezala, aske izan eta aske sentitu alizateko herri hontan, ez? Lurralde hontan. Feminismotik diogu gure gorputza dela lehenengo lurraldea eta emakumeok bataia pila bat hortxe jokatu behar izan dugu, ez? Gure lehenengo bizimodu hori askatzen eta argi dugu erabakitzeko gai diren pertsonak behar ditugula, erabakitzeko gai den herri bat lortzeko, ez? Eta zentzortan guk herria eta gure bizitza guztiz elkartuta doazen bideak direla uste dugu, ezin dugulako nazio aldarrikatu gure bizitza alde batera utzita eta alderantziz.